Gipuzkoa bertxotan izan bagenuen, udazkenean, irailean hasita, Gipuzkoako bertxolari txapelketarekin gabiltza. Gaurkoa zehazki, final aurdenetako lehenengo saioa dugu. Fase hontan, 30 bertxolari kantatuko dute, eta saio bakoitzeko irabazlea zuzenean pasako da hurrengo fasera. Eta puntu gehien eskuratzen dituzten 13 bertxolarirekin osatuko dira final aurrekoak. Beñat Iguaran Amondarain. Kaixo urretxu, zer moduz gera, neri bazpare ez egin galdera. Agin azpi eta Jesus Mari, Nerea eta Elikin argi, ez det erraxa, hauei kontra iten nere kaxa, baino enator atxalde pasa. Asier Azpiro Ziztueta. Maiatzan erdin egin genion, txapelketari bisita. Handik pasata uda ostean, nere bigarren gozita. Bigarrenare nolabait pasa, beraz aurrera gutxika. Naiz gaur arteko bidearekin, nagon ondo iritzita. Piskat gehiore joango nintzake, beinonaino iritsita. Nerea Elustondo Plazaola. Iparragirre abila zelan, askori diot aditzen, naizetzen asko nekatu bere, Andreta aurrak zerbitzen. Gugeran ez ibiltzen, kantuz puntuak biltzen, komeriante moduan, ea bertxotan egiten degun, egin behar dan orduan, ea bertxotan egiten degun, egin behar dan orduan. Jesus Mari Irazu Muñoa. Bersoak beste behin bildu, gaitu elkarren artera. Entzule gaurre zurea, ederrenaren papera. Gipuzkoako txapelketan, heldu naiz 20 urtera, eta oltza gazte hontan, ez gaztena izatera, ez gaztena izatera. Egoerak moldatzen du, txapelketan bizikera.
lehen gehiago kompromisoa, orain gehiago da aukera, gaur ere gogotsunator, alegin berri batera, gustoko aldapan beste, pausotxo bat ematera, aldala behintzat aurrera. Eli Pagola Apezetxea. Musean oso ona ere enaiz bale, ta gaurkua izan leike horrexen seinale. Naiz keienak zeraten figura hauen zale, apustu egiten de txikiaren alde. Apustu egiten de txikiaren alde. Agin Laburu Rezola. Arratsalde on bertso zaletan, txapelketa dan araupe, bertso eskolan egin ditugun, aleginak hor diraute. Leno aranon batzen gintuen, zenbat atxalde eta gauke, aurten etxera etorri zaizkit, lagunek meritu haute, baino gaur txukun jardunezian, akatu egingo naute. Udal agintariak zarete Nerea eta Jesus Mari. Herritarrei herriko euskaltegian matrikula doainik eskaintzeko proposamena iritsi zaizue. Euskeran alde pasa ditugu, nik ez dakit zenbat urte, baina ikasi ezinik falta, jendeak hainbat bertute. Klase guztiak doainik jarri, euren presentzian truke. Euskaltegira ez joateko aitzakiarik ez dute. Gaur edo bihar nik nahi nuke, urretxu herri euskaldun, diru laguntzez babesten ere, aze beharra daukagun. Naizta euskeran kampainan alde, hainbeste alditan jardun, enago ziur debalde utzita, botorik jasoko dugu. Botoen truke gure arima, zuk ez aldu ala fede, geureak behar du gaur azken hitza, inposa dezagun trebe. Denei agintzen badaukagunez, behar adina botere,
euskera soilik entzun dadila, gure plenoetan ere. Alkatea naiz eta aspaldi, ni horren eginalean, plenoak ere euskeraz egin, alde derra igualean, ta euskaltegiak debalde jarri, euskeraren magalean, ta aitzindari izango gera, Euskal Herri zabalea. Orain artean izan ditugu, nik ez dakit zenbat traba, eta herrian guztiz nagusi, ezina ditu euskara. Herritar denak animatzeko, kolpez euskalte gitara. Ordaindu ere eingo diegu, beharrezko baldin bada. Erabakia hartua dago, beraz denentzat mejora. Ikasketak ta erabilpenak egingo aldute gora. Ni PNV-ko ta zu bilduko, testigu bedi denbora. Euskera behintzat utzi dezagun, politikatik kanpora. Nerea eta Beinat bizilagunak dira. Hauen solairura iritsi baino lehen, igogailua gelditu eginda. Nereak larrialdi botoiari eman nahi dio berehala, Beinatek oraingoz ez. Iruna bertso zortziko txikian Nerea hasita. Usteak nola erdia, oi duen ustelan, igogailua kolpez bihurtu kartzelan, azkar irten hainuke hemendik aldela, babarrunak erreko baitzaizkit bestela. Babarrunak erreko baitzaizkit bestela. Babarrun lapikoa, nunun bat ugaria, baino tamalez nola joan dan argia. Lasai hori ez tegu arazo haundia, pozik preparatuko dizut afaria. Pozik preparatuko dizut afaria. Horrekin egoeran nahi dezu eraldan, baina gogorragoa ez ote da maldan. Nere galderarekin ez zaitez asaldan, igogailu honetan komunik balda. Igogailu honetan komunik balda. Honekin enun pasa, horren beste asti,
Komunik ba ote dan galdetu earki, nahi bazu pixa egin hor bertan zehazki, konfiantza hartzeko ez dago hain gaizki, konfiantza hartzeko ez dago hain gaizki. Naizta badabilkizun mila kalapitan, konfiantza haundirik ez neukan apika, tara nola bukatu zaigun gure zita, babarrunak erreta eta prakak guztita, babarrunak erreta eta prakak guztita. Berazita hau ez da izan oparoa, naiz eta nik banuen itxuraz gogoa, naiz ez dagon platera ta falta ardoa, hau geldik dago baino zerbait gora doa, hau geldik dago baino zerbait gora doa. Eli sexu aholkularia da, Nerea hirugarren adinekoa. Iruna bertsoa hamarreko txikian Eli hasita. Jolasean hasia daukazu jarduna, adinez heldua eta antza alarguna. Nerea dirudizu galdera askotuna, lasainik badeteta teori bilduma, denerako daukat nik hemen erantzuna. Konsultara sartzea egin zaitarraron, aurretik hartu ditut hiru anistrago, ta pixka bat piztuta etorri naiz klaro, bai galdera aldetik ninabil oparo, misiolaria zaparte ezer baldago. Misiolariarena omentzen lehena, ta besterik ez jakin nolako problema, zure gana beidatu hor nere ordena, ta sexu jolasetan zuretzat onena, lotxatzen zaituna da plazenteroena. Plazerrakin aldatzen omen datonoan, ta askatzea denez daukadan asmoan, Elizan bai ikusi oidet organoan, baina beste zehoze da aladet susmoan, esan zaidazua izu zer da orgasmoan. Definitzen zaila da bainato abisu, hortan saiatu har
Ako batean iristen bazaizu, simurrak ere plano jarriko dizkizu. Orain bota dezuna, ez alda itzela, nik pixkat gaztetzean nahi baitut aldela. Gerora saiatuko naiz sarri horrela, mil esker gaur ikasi dedalako bela, jostea baino eskulan hobeak daudela. Hauxe duzu gaian erea. Eskuetan duzu hainbeste desio izandakoa. Ezkon gabeon bizitza sarri, aindago betea ez baiz, berrogei urte bete aurretik, bakarrik omentzen garaiz. Ta ospitalera joan nintzena, alako aldarte lasaiz, azkenik hemen da alaitz, azkenik hemen da alaitz, esku artean alako gauza, politik ez dut izan maiz, inork ez zuen espero baina, azkenik ere ama naiz. Azkenik ere ama naiz. Horretarako adina ere nola banuen apikan, helburu horrekin ospitalera egin nuena bisita. Orain baditut nere zalantzak, etxeko sofan jarrita, ta egin nahi dut kritika, ta egin nahi dut kritika. Hemen txenabil ordu erdian, alabaixildu ezinta, amaizatea ez da pintatzen, dutena bezain polita, dutena bezain polita. Eskuan daukat epaimaikoen akta eta batuketak guztiak eginda honela geratu da. Gaurko irabazlea eta ondorioz urrengo fasera zuzenean pasako dena, 516 punturekin, Agin Laburu Rezola. Bigarrena, 481 punturekin, Beñat Iguaran Amondaraen. Hirugarrena, 480 punturekin, Nerea Elustondo Plazaola.